Gasteiz. Gora Gasteiz, gora Araba. Zuek zarete esan kontuz. Lasai, lasai, baina bueno, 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 mutiko, zelako indarra daukazuen zuek. Ia, ia, iro, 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 aspiro, hortxe, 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 ondo. Hori da, hortxe, hortxe, ondo, bai. Zuek zarete San Prudentzio ikastola. Bagora esku horiek San Prudentzio. Gora San Prudentzio ikastola. Ea, tipi tapa, tipi tapa. Ia, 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 mutiko, lasai, lasai, lasai. Ez induzu dekordik aurrera, tu baina, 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 baina. Hau fondoko karrera bada, ekipo. A ber, Gasteiz entzun ondo. Korrikak 11 egun egingo ditu eta 11 txokotara iritsiko da. Eta 11 pertsonentzako tokia dago hemen. Orduan, mesedez, pankartan, emakumei egin lekua, gorputz disidentei egin lekua. Lehenengo jarak ez dira soilik gizonenak, bale? Utzi lekua beste gorputz batzuei, bale Gasteiz? Erakuts dezagun Gasteiz ere anitza dela, bale? Tipi tapa, tipi tapa! Emakumeak eta transmaniriboioak lehen lerroa nahi ditugu ere, bale? Tipi tapa, tipi tapa! Tipi tapa, tipi tapa! Ia, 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 az! Hori sasoia, bikote, irukote. Ezagutzen duzu abesti hau? Soinu bakar bakarra. A ber, pankartan mesedez utziko diegu lekua emakumei, bale? Sartzen saiatzen ari dira, bai? Bai?